Lurraldea oso kontzeptu interesgarria da, eta iruditzen zait gaur egun demokrazia eta nola esan, elkarbizitza politiko-instituzionala begitantzeko kontzeptu moderno edo berri bat dela, edo behintzat berriz aktualitate hartu duena. Tradizionalki, ba, bizi izan gara, ez, demokrazia liberaletan, ba, hiritartasunaren eta naziotasunaren arteko identifikazio batean, ez? Ba, elkarrekin bizitzeko nazio bat osatzean jarri ditugu begiak, eta hiritarrak nazio baten barne pentsatu ditugu, eta nazio tasun gakoan, ez, saiatu gara, ba, saiatu dira behintzat, ba, gure errealitate politikoak eta errealitate instituzionalak lotzen, ez, estatu nazioen kontzeptu klasiko hori. Euskal Herrian ere, Euskal Abertzaletasunaren artean nik uste dut, ba, luzaz nazio kontzeptua izan dela gakoa, ez? Ba, ongi oroitzen badugu, eraikuntza nazionala, nazio bat eraiki, pixkat estrategia nazionalak eratu, horretan pentsatzen egon gara luzaz, eta ba, saiatu gara nazioaren ikuspegi uniformal hori, ba, errepikatzen, ba, euskal adjetiboarekin. Gaur egun demokrazia ulertzeko modu berrietan gehiago jartzen dugula begia lurraldean eta ez hainbeste nazioan. Lurralde batean bizi diren guztiek, eta horrek, ba, hainbat gako ematen dizkigu, ba, nortasun arazoak gainditzeko, ba, Euskal Herrian, ba, badago euskal naziotasuna sentitzen duen jendea, baina bada frantses sentitzen dena, Espainia sentitzen dena. Eta herri bat eraiki behar badugu, ba, sentimentu desberdin guzti horiek dituztenak, ba, elkarrekin bizi beharko dugu. Asimetria territorial handiak gaude. Batez ere, maila politiko-administratiboan, instituzionalan. Instituzionalki oso modu asimetrikoan antolatuta gaude. Bi estatutan bizi gira. Bi estatuk gainera boterea antolatzeko eta banatzeko oso logika desberdinak dituzten bi estaturekin. Lurraldea begiratzeko, lurraldea pentsatzeko eta lurraldean eragiteko, ba, oso gako desberdinak ematen ditu. Eta orduan, ba, lurraldetasunaren korapiloak nahi baditugu askatu, ba, hori kontuan hartu behar dugu. Asimetria handiak daude. Eta gainera, ba, per Euskal Herrian, erreferente instituzionalik ez dago. Nafarroan badago bat, EAEN badago bat, horrek ere asimetriak sortzen ditu, bi erreferente instituzionalak, ze eskumen ditu EAEK, ze eskumen ditu Nafarroak. Berdinak dira, modu berean lan egiten da, pentsatzen da lurraldea, per Euskal Herrian ez dago. Zubiak badira gure lurraldearen artean, zubi ekonomikoak, Gipuzkoa eta Nafarroaren artean, Lapurdiko kostaldean eta Gipuzkoako kostaldearen artean, zubi ekonomiko argiak, lehen zubia hizkuntza, kultura, herri bat izango bagara, hizkuntza bat dugulako da, kultura bat dugulako. Beste zubi batzuk, bailarak, badira bailara batzuk, bereziki Lapurdi eta Nafarro artean, Xaretako bailara, Txingudi, Gipuzkoa eta Lapurdi artean, errango nuke, aukerak ikusten ditu dela lehen aldiko eta aspalditik Ipar Euskal Herriko aktoreek, politikoek, sozialek eta ekonomikoek hegoaldearekin lan egiteko gogoa dutelako. Ikusten dute hor erreferente bat eta lan egiteko gogoak badira. Eta lan egiteko gogo hori erantzuteko Europatik tresna instituzionalak ekartzen aldira, sortzen aldira, aukerak badira. Udalbiltza ere beste aukera bat izan daiteke. Departamenduaren edo Ipar Euskal Herriko instituzio propio baten aldarrikapena naziotasunetik, abertzaletasunetik eraman zen. Euskal Departamentua abertzaleek definitzen zuten. Eta abertzalen artean, ba, independentistek, Euskal Estatu Subirano bat, iparretarrak mugimenduak autonomia estatutu bat, eta barrez, baziren, ba, aukera desberdinak, baina ba, abertzaletasunak instituzio bat eramaten zuen. Hori aldatu da. Gaur egun, Ipar Euskal Herriko instituzio eskaera ez da inbeste eskaera abertzale bat, eskaera territorial bat da. Ez alor, identifikatu ziren beharrei erantzuteko,
ze tresna behar dugu. Ze tresna instituzional behar dugu. Eta tresna instituzionala, ba, identifikatzen jotzen, egintzen lan bat, eta esan zen, ba, lurralde kolektibitate bat behar dugu. Behar dugu instituzio propio bat, lurralde, garapen, eredu bat ukateko. Eta instituzio bat eskatzeko arrazoietariko bat da, iparraldeak ukatea gaitasuna, egoalde, instituzionalki, egoaldearekin kooperatzeko. Eta ez zatik eta nola erran, elikatzeko evidentzia batzuk ez direla evidenteak ideia bat. Beti hitz egiten da, iparraldea, ipar euskal herria, evidentzia bat balitzu bezala, baina hori ez da evidentzia bat. Ez da bat ere evidentzia bat, beti egon garelako beste geruza batzuetan itoak. Edo Akitanian, edo departamentuan, edo ez dakitzer. Eta desegiturak eta aipatzen duzunean, ba egia da, Ipar Euskal Herria lurralde koherente bat bezala pentsatzera joateak ja garaipen bada. Hartzen duzu kostaldea, puzten ari da. Baionatik Hendaiara, biztanleak ere gertzen ari da, Frantzia osotik lurralde bat puzten ari dena. Hartzen duzu Xiberua, Baixe Nafarroa, usten ari dira. Eta orduan, ba, lurraldearen koherentzia hori, ba, batzutan, ba, egia da, etortzen dira pauetik CGT-ko ezkertiak Jakobino batzuk, eta esaten dute, baina Ipar Euskal Herrirako zergatik nahi duzu instituzio bat, ez da lurralde koherente bat. Instituzio bat behar da, oso gorretik, Hendaiara, hor bai badira, ba, oso gorreko jendea joten da Baionara lanera, eta hor da, landerkin behar da egin instituzio bat, eta diskurtso hori oso azkarra izan da. Eta nik uste dut, jada badela garaipen bat, lortu den kontsentsu hortan instituzioaren aldean, aldetik, Ipar Euskal Herriak lurralde koherente bat dela, esan araztea. Eta lurralde koherente bat denez, koherentea da instituzioa. Zubiak lurralde ikuspegitik ba, eraiki beharko ditugula, eta nik uste dut hori izaten aldela gako bat, ba, gure lurraldetasun horren korapiloak eta zubiak, korapiloak desegiteko eta zubiak eraikitzeko.